zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jaiko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jaiko ahal guztidun beti erekoa, Zudaireko Esteban, Maiorgako Joan, eta haien lagun martiri batzuek zure laguntzarekin heriotza jasan zuten Kristorengatik. Emaiozu gure izate ahulari jainkozko zure indarra. Hauek zugatik, beldurrik gabe beren bizi eman zuten bezala, gu ere zure sinismenean bizi gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoloak Korintiotarrei, senideok, Kristok ez niduen bataiatzea bidali, berri ona zabaltzera bizi, eta hori ere ez jakindudiazko hitzez. Kristoren gurutzeak indarrik kal ez dezan. Gurutzearen mezua galtzen direnentzat zorakeria da. Salbatzen dituenentzat ordea guretzat alegia jangoikoaren indarra. Idatzia dago izan ere jangoikoaren jakinduria ondatu egingo du ni, eta zuzendunean zentzua huts bihurtuko. Non da jakintzua, non da ikasi, non mundu hontako burutsua. Ezaldu bada zoro bihurtu jangoikoak mundu hontako jakinduria, izan ere jangoikoak bere jakinduria erakutsi zuenean munduak ez zuen ezagutu jangoikoa jakindurian bidez eta horregatik jangoikoa irakapen zoroaren bidez zabaldu nahi izan zuen sinistunak. Judutarrak ezagari eske dabiltza greziarra jakinduri bila, gu berriz Jesu Kristo gurutziltzatua erakusten dugu. Judutarrentzat beaztopa dena eta greziarrentzat zorakerria. Baina deituentzat naiz judutarra izan naiz greziar jangoikoaren indar eta jangoikoaren jakinduria den Kristo jakinduriaren zorakeria gizona baino jakintsuago baitira eta jangoikoaren auleria gizonan baino indartsuagoa. Jauna esana. Kanta jaunari, San Mateoren liburutik. Adi-hartan, Jesusek parabola hau esan zien bere ikasleei. Begira zeren antzekoa den zeruetako erreinua. 10 neskatxa beren krisailuak eskuetan zituztela senargaiaren bidera atera ziren. Haietan 5 zentzugabeak ziren, eta beste 5 zentzudunak. Zentzugabeek krisailuak hartu zituzten, baina hori ez berekin. Zentzudunek berriz krisailuekin batera olioa ere hartu zuten ontzietan. Senargaia berandu zetorrelarik, logaletzen hasi ziren denak eta loio ditu ziren. Baina gaberdian oihu bat entzun zen. Badator senargaia, irten zakizkiote bidera. Jaiki ziren orduan neskatxa guztiak eta prestatu zituzten beren krisailuak. Zentzugabeek honela esan zieten zentzudunei. Ekatzuen zuen oliotik, gure krisailuak itzaltzen ari zaizkiduta. Zentzudune ordea erantzun zieten, behar bada ez dugu nahikori guretzat eta zuentzat,
zoazte saltzaileetara eta erosi. Baina erostera zihoazela, iritsi zen senargaia, eta prest zeudenak sartu ziren harekin eztaietara, eta itxi zen atea. Erosiago etorri ziren beste neskatxak ere, esanez, jauna, jauna, ireki ezaiguzu, baina harek erantzun zien, egia esan, ez zaituztet ezagutzen. Zaudete beraz erne, ez baitakizue, ez egunik, ez ordurik. Jaunak esana. Gaurkoan martiri talde bat ospatzen ari gara. Eta 40 lagunek osatutako martiri talde bat. Eta haien artean 2 euskaldun, 2 nafar, 16. mendeko martiriak dira zuzen ere. Halako talde bat, jesuitak, eta 16. mendean bazijoazten Brasilialdera. Jainkoaren berriona han predikatzera. Garai hartan Brasil, Portugaleko koroaren menpean zegoan, eta hain zuzen ere talde gehienak ziren portugesa. Baina, 2 nafar zeuden haien tartean. Konkretuki, pentsatu behar dugu, garai hartan, gaur egun askozaz ere erresagoa da. Hoy en día es mucho más fácil para ir a Brasil, coger un avión y en unas pocas horas se puede llegar allí tranquilamente. Pero en el siglo XVI, acudir a Brasil, había que montarse en un barco y aventurarse con las distintas dificultades que había. Y en concreto, este grupo de jesuitas, estos 40 jesuitas que estaban yendo a evangelizar a Brasil, la mayoría jóvenes, con mucha ilusión, como eran los 2 navarros que había, Esteban de Zudaire, que era de las Amezcoas, y él, un joven, pues, que tenía esa ilusión de misionero, y el otro Juan de Mayorga, que era de Iparralde, era de don Iván Egarazi, San Juan de Piedeport, y era de allí. Juan de Mayorga era pintor, había sido un gran pintor, y luego entró jesuita, y también con toda la ilusión iban hacia allí. Y cuando estaban más o menos por donde están las Islas Canarias, desaparecieron unos barcos piratas. Piratas que hoy veíamos las películas y tal, pero en aquella época era normal. Todos los barcos de la corona española o de la corona portuguesa que iban hacia América tenían ese peligro, porque había corsarios de distintos tipos, y en concreto eran los piratas franceses, que eran de hugonotes, que eran, como se dice, calvinistas, protestantes, con un componente muy anticatólico. Era el pirata que precisamente les tomó presos, era uno que se había hecho famoso porque llegó a quemar La Habana, en Cuba. Eran un equipo que estaba Jean de Sorel y con otro que era el famoso Patapalo y todos estos, y le cogieron preso a los 40 jesuitas que iban en el barco y los mataron a todos. En concreto, Esteban de Zudaire fue uno de los primeros al que le cortaron el cuello, le dieron también una espada, no sé qué, en el pecho, y le tiraron vivo todavía al mar, y ahí se ahogó. Y parecido también Juan de Mayorga y los otros 38. Hoy en día celebramos su fiesta pidiéndoles su ayuda. Ellos dieron un ejemplo grande de fe, porque cuando llegaron los piratas, ellos con la cruz, sin hacer guerra ni nada, se quedaron con la cruz, ellos les mataron y murieron mártires. Es una cosa del siglo XVI. Y hoy en día, aunque no son conocidísimos, pero hoy en día nosotros los tenemos en cuenta por este hecho, que hay 2 que eran navarros, y por eso celebramos aquí este día. Eskatzen diegu, bada santu guztia hauei, martiri guztia hauei, haiek fedea estimatu zuten bezala, alde batetik, misolari borondate eduki zuten fedea zabaltzegoa, eta bestetik fedearen alde bizia eman zuterako, haiek estimatu zuten bezala, guk ere beti bihotzetik estimatu dezagula fedea. Eta egin ditzago orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egunetan bereziki kristauen batasunaren alde. Jesus hartzaile bezala, dugu guztiok
hartalde bakarra osa dezagun eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki kontutan izango ditugu, Antxon Arrizibita, Bizenta Ezkurdia eta Engrazia Aristimuño. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar ezaiogun jaunari. Uzuna eta honak bihotzez egiten dizkizu eskariak, Jesu Kristo gure jaunari, bitartez. Aita guztiz santu horrek, Zudaireko Esteban, Maiorrako Juan eta bere lagun martirien egunean egiten dizugun eskaintza, eta hemen duzu zure zerbitzari eran hoi, zure izena aitortzen sendo irautea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen hona eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztigun beti egeko horri. Zudaireko Esteban, Maiorrako Juan eta bere lagun martiri santuek, Kristoi jarraituz, zure izena aitortzeko isuri zuten oholak argi irakusten dituz zure diragarriak. Gure aurtasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure aitorte eta lekuko izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jaiko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Kanta ezagun nahi genuekin, zeruko kanta ederrena, santuak santu, santuak zera, jangoiko gure jaunonena.
hartzazue eta jan guztiok hortatik. Hau ere gorputza da, zuentzat emango dena. Afalongo berri karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez. Hartzazue eta eran guztiok hortatik. Hau ere odolaren karizta da, itu berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horietarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta bezuzela da jauna, zure zetorri arte amoneo berriora. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldalean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizuzon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizeko itxaropenean joan diran gure santueak eta hildako guztiak. Bereziki, Aiton, Bizenta eta Engrazia. Arritzazu zure orpegiaren argitan. Errokizak ezkituaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Doaxuarekin, San Jose bere senakarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri aita jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutxiarekin jarraituz, diturgabe salintzagun. Gure da zeruta zerana, salbizan zerik zure izena, eta horretik zure errenua, egin betik zure gaia zeruan bezala gure arte. Emaiuzu gaur egunatako dira, markatu gure zorrak, gure zorronei markatzen diogun ezkero, eta ez duten emanean zertaren azerrakatu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzu guztietatik nahi duzu bakea gure egunotan zure eskartakatik garren bizi gaitezen eta estuakietan sendo betiko zoriotu txaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaitu dela. Zurea zure asketan gara orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa betezela, emainuzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Zue bakea. Jangoikoaren nikotxa, eta izan dezun nuko horrekatua, nerrutik jauna. Jangoikoaren nikotxa, eta izan dezun nuko horrekatua, nerrutik jauna. Ona hemen jangoikoaren nikotxa hona munduko pekatuak kentzen duena zoriotsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Martiri Santu Emeriotzaz, harri erriko agertu dezu gurutzearen misterioa. Elizu opari honek indarturik Kristori lehialki jarrai dezaiogula eta Elizan guztio salamenerako lan egin dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Aikeru Ave Maria, parrokiko meza, 7:30 gero igande gurutze duguna dela, 12:00 meza.